Bloggerren txantiloi berriak probatu ditugu. Eta pozik gaude, diseinu erakargarria izateaz gain oso moldagarriak dira eta. Hala ere, bada xehetasun bat hobetu ez dena, eta zera da. Blogean gadget bat gehitzen dugunean, adibidez, beste blog edo gune batera doana, dela horri gisa, Moodle hau bezalakoa, edo alboko barran irudiaren gadgeta jarri eta kanpoko baliabideetara zuzendu, hau bezalakoa, klik egiten dugunean beti leiho berean irekitzen dira. Eta gure ikasleek edo bisitariek blogaren arrastoa galtzen dute. Batzuek diote ongi dagola horrela, beti ere saguaren eskuineko botoia erabildezakegulako lotura beste leiho batean zabaltzeko. Baina ez alditzateke hobe gadgeta jartzen dugunean aukeratu ahal izatea nola ireki behar diren estekak? Nire ustez bai. Zorionez, denak du konponbidea. Blogaren gaian aldaketa txiki bat eginda, lortuko dugu blogetik kanpora doazen esteka guztiak automatikoki beste leiho batean irekitzea. Eta blog barrukoak berriz, leiho berean. Ikusi nola egiten den. Aurrena, blogaren kontrol paneletik gaia edo txantiloia zabalduko dugu. Orain, ezer egin aurretik, badezpa ere, gaiaren babeskopia egingo dugu, eta ordenagailuan gorde. Horrela, okertzen bagara, beti ere leheneratu ahalko dugu gaia. Plantillaren HTML kodea editatu beharko dugu. Ez ikaratu, kode ikaragarri luzea da, baina egin behar duguna egiteko ez dugu programatzen zertan jakin. Testu dokumentu honetan ditut urratsak zerrendatuta. Lehenengoa babeskopia egina. Orain, gaiaren HTML kodean etiketa hau bilatu behar dugu. Head. Justu horren gainean beko script hau itsatsi behar dugu. Zorioneko etiketa hori bilatzeko, kontrol tekla eta F tekla aldi berean sakatuko ditugu. Horrela, bilatzailea zabalduko da. Bilatzailean etiketa itsatsiko dugu eta enter sakatuko dugu. Behin etiketa lokalizatuta, skripta kopiatuko dugu kontrol eta C teklak sakatuta aldi berean, eta txantiloiaren HTML kodean itsatsiko dugu skripta, kontrol eta V teklak sakatuz. Amaitzeko, aldaketak gorde egingo ditugu. Probatuko dugu ea behar bezala funtzionatzen duen. Ikusten duzuenez, orain, kanpora doazen esteka guztiak beste leiho batean irekitzen dira. Eta blog barrukoak berriz leiho berean. Amaitzeko, nire esker ona bizioblogger.com blogaren egileare trikimailu hau partekatzeagatik. Bideo honen deskribapenean jarriko dizkizuet jarraitu beharreko urratsak eta skripta bera ere. Ongi segi eta hurren arte!